Urteroko legean ohiturari jarraituz, Harriluzeko moilan, irtera eta helmuga, eta 185 kilometroak zirkuito bati biraka, 11 itzuli, bakoitzak ia 17 kilometro. 17 talderi izan dira irteran, tartean Proturreko 4, Astana, Euskaltel, Cas de Par eta Saunier Duval. Goizeko 9:00 hartzekoak ziren abian, aurrez dena den, omenaldiak zintamostean, Iñaki Zarraoa, Felipe Iañez, gaur lasterketako zuzendari 1980 irabazi eta gero, eta Javier Ochoa, berarentzat izan da bat zenbakia. Gaur tropelean beraz, estrinago zenbakia, 11. izan da. Zintamostearen ostean, orduan eman diote hasiera goizeko 9:00, 71. ekitaldi honi. 185 kilometro esan bezala aurretik, 11 itzuli, eta historiak dio gehientsuenetan esprinean amaitzen dela. Lasterketa hau naiz, iragan urtean esaterako, 3 gizon ies eginda iritsi ziren Harriluzeko moila honetara. Gaur, saiatu denik izan da, zalaparta ugari sortuta. Itzuli guztieta, baina zalaparta, iesaldi garrantzitsua amaieran iritsi da. Naiz tropelak gaur ez duen deuserako baimenik eman. Lehenengo itzulian, Txomintxuko igoeran, etorri da. Lehen erasoa eta orduan sortu da. Multzo txiki bat, baina tropelak esan bezala gidari finkorik etzuen, taldeek hasieratik behintzat erantzukizunik ez dute hartu nahi izan, eta kontrolik gabe, baina oso bizi. Lehenengo ordu betean esaterako, 43 kilometro egin dituzte. Baina, lehen itzuli horretan, ez da iesaldirik sortu. Bigarren itzulia hasi denean, etorri da lehenengo iesaldi serioa. Ez du denbora askorik hartu, iesaldi honek, baina gutxienik kilometro batzuetan lasterketa buruan, joateko modua izan dute bi txirrindulari, Bina Magna eta Kaikuko ordezkariak izan dira. Lasterketa burua hartuta ibiltzeko modua egin dutenak. Bigarren itzulian esan bezala, baina 6 kilometro bakarrik egin dituzte bakarrik. Jesus, Tendero eta Cesar Veloso izan dira aurrean ibili direnak. Erorik ere izan da, baina ondorio larririk gabe. Iesaldiak bat eta bestearen atzetik, edo saiakerak bai behin, baina talde guztietako ordezkariren bat beti adi, inor bakarrik joan ez adin, baina arestian esan bezala, lortu dutenak, Bina Magna etxeko Jesus Tendero eta irudietan duzuen Kaiku taldeko Cesar Veloso izan dira. Gehienez hori bai, 45 segundutako tartea izan dute tropelarekiko. Atzean, Euskaltel ez baldin bazen, Cas de Par, edo Astana, edo Komunitat Valentziana, Polversan, guztiek hartu dute iesaldia bertan bera botatzeko erantzukizuna. Ez du asko iraun. Ies egindako bi gizonen pozak, baina hirugarren itzulia ies eginda hasi dute. Arte txikiarekin hori bai, 12 segundu besterik ez dituzte izan tropelarekiko Txomintxuko gaina hartu dutenean gainera diferentzia hori nabarmen jetxi da, eta tropelean ezin eramana. Iesaldi ona hartzeko derrigitan txirrindulari asko agertu dira gaur, ez da Proturreko lasterketa, baina lehiakor etorri dira gaur Getxoko zirkuitora, irtera puntuan ziren 159 txirrindulariak. Proturreko taldeak bezala kontinentalak gogotik saiatu dira. Angel Gomezek, Saunier Duval etxeko txirrindularia jodu. Ondoren erasoa. Arte txiki bat zabaldutu, baina laster etorri zaizkio bere gurpilera
Hainbat txerrendulari nola ez, Kaiku taldeko gizonak. Gaur podiunera igotzeko gogo ikaragarri zuten Oskar Guerreroren mutilek eta irudietan duzuen López Gilek lortu du. Ez lasterketa aurrean amaitu duelako, bai ordea egunean zehar diren beste sailkapenetan lehiakor agertu delako. Iesaldi berri bat, eta iesaldi hau gainera jendetsua. López Gilen erasora gizon asko gerturatu dira. Talde gehientsuene gutxi dute ordezkariren bat. Euskal Telek Andoni Aranaga sartu du lasterketa buru horretan. Jende gehiegi gauza onerako. 26 txirrindulari gozatu dute, gehiegi nioen besteak beste, denek ez dutelako lanerako jarrera bera izan, eta atzean ongi antolatu direlako. Iesaldian zuten gizonarekin erabateko konfidantza ez zutelako edo bat bakarra sartu ez dutelako. Iesaldia sortu denean nahikoa txukun elkarlanean aritu dira, baina kilometro oso gutxi egin dituzte lasterketa buruan. Diferentzia ere ez da inoiz 50 segundutik gorakoa izan. 6. itzulia amaitzearekin batera gainera tropelean beste multzotxo bat osatu da, eta honek ere ez du asko lagundu. Esan dugu, Kaiku etxea gaur podiumean izan dela, irudietan duzuen López Gilek lortu du, eta mendiko sari nagusi izan da bera. Txomintxuko igoeran bi bider honenen artean izan da, eta nahiko izan du hori lasterketaren amaieran podiunera igotzeko. Hortxe duzue, tropela handixa marra lasterketa buruan, baina hauen kaltetarako gainera, tropela berri ere banatu eginda, eta beste multzo bat osatu da, eta multzo hori bai arriskutsua, esaterako Euskal Teleuskadik 5 gizon sartu ditu. Aurretik Andoni Aranaga zeraman 6 orotara, eta ondorioz tropelean erabakia garbia izan da. Iesaldia bertan bera bota behartzen. Bigarren multzo horrek dena denez du inoiz 20 segundutik gorako errenta izan, baina tropel nagusia astintzea ekarri du, eta lasterketa buruko multzoari ez dio bentaja handiegirik egin. 185 kilometro ditu, gogoratu getxoko zirkuituak, eta indar berritzeko garaia. Lasterketa erdian txirrindulari guztiek izan dute. 7. itzulia hasi aurretik. Oraindik ere lasterketa buruan txirrindulari asko, tartean irudietan duzuen Mikel Gaztañaga, Aton etxeko txirrindularia, gaur gizonik indartsuena. Etxoko zirkuitoa bere kilometrorik gehientsuenetan laua da, ordekan dago, eta gizon azkarrentzat aproposa. Gaur Gaztañaga zen hautagaietako bat, pista gizona, eta horri etekin atera dio. 6. itzulia amaitzeak, da 2 ordu lasterketa hasi ezkeroztik, eta bataz besteko abiadura 43 kilometro orduko. Lasterketa amaieran 45 kilometro orduko izan da, beraz hemendikan aurrera abiadura askozaz ere handiagoa izan du tropelak. Lasterketa kilometroak apurka jaten, baina deus erabaki gabe, eta atzean Marino Lejarreta, gaur Astana etxeko zuzendariak
hartu du erabakia. Iesaldia ez da nonbait bere gustokoa izan, eta bere txirrendulariak lanean jarri ditu. 7. itzulia asterazioanean hartu du. Bere gain aurreko multzoa tropel nagusiak. Getxoko zirkuito ondorioz, utxetik hasi da. Azken 5 itzulietan sartu denean. Orain arteko iesaldiak multzo handixamarrek egin dituzte. Hemendikan aurrera berriz, iesaldiek ez dute aparteko garrantziarik hartu, baina multzok askozaz ere txikiagoak eta beti ere tropelaren begibistan. Txomintxuko igoeran puntu berriak banatu dituzte, eta hor aurrean izan da López Gil, eta hortxe sendotu du gaurkoan mendiko sari nagusia. Manuel Vázquez izan du aurretik, baina Andoni Aranaga bere gibeletik. Eta tropela irudietan nabarmen den bezala oso luze banakako lerroan. Erasoei erantzuten une oro Getxoko zirkuito honetan. Iesaldi berri bat osatuta dena den, lehenik eta behin 9 txirrendulari, ondoren hauei beste 3 batu zaizkie, eta minutu inguruko diferentzia lortu dute multzo horretan. Manuel Vázquez, Francisco José Martínez, ziren besteak beste, Euskaltelek, Andoni Aranaga sartu du esaterako, eta Japoniatik etorritako taldeak gaur lasterketa buruan izateko aukera gehiago izan du. Iyataka Shimizu sartu du, ordizian izan zen iragan aste artean, orduan apenas ikusi ahal izan genuen. Sprint berezia bien bitartean, Berangon eta Manuel Vázquez, iesaldi horretan sartu ibili den gizona, izan da azkenean onena. Azterketa dena den berriro, lehen gora itzuli da, tropelak ezpaitie baimenik eman, eta 8. itzulia, oraindik ere abantaila pikin batekin hasi baldin badute ere, irudietan ikus dezakezu bezala talde askotako gizonak tropelari tiraka, eta tropelean akordio baldin badago, ia ezinezkoa da aurrera egitea. Unerik lasaiena gauexek izan ditu lasterketak. Ies eginda zioazena garriskua sortu nahi baina ezin, eta bien bitartean tropelean patxada. 9. itzulian osatu da hurrengo iesaldia, eta honek denbora dezente hartu du. Minutu eta 26 segundutako tartea izan dune batez. Shinichi Fukushima, José Luis Martínez, Comunidad Valencianak, Andalucía por Belsonek, Manuel Vázquez, Relaxe José Miguel Elías, eta Saunierrek Aaron Olson sartu dituzte aurreko boskotean, eta boskoteak azken 3 itzulietan lasterketa buruan sartzeko modua izan du. Ondoren multotxo bat, eta tropelean Euskaltel Euskadik tiraka jartzen du. Iesaldiak arestian esan bezala denbora dezente hartu duelako, eta ordezkaririk ez zuelako talde naranjak. Itzuli honetan bien bitartean sprint berezia erabaki da, eta sprint berezi horretan Manuel Vázquez Hueso, Andalucía Polversan taldeko txirrendularia izan da honena. Puntuaketan berriz Francisco Martínez Pérez, puntu gehien lortu dituena, erabat hautsita, gidaririk gabe eta nagusirik gabe gaur Getxoko zirkuituan lasterketa.
irudietan duzuen multzoak berriro ere urduritasuna nabarmen puri-puria jarri du tropelean, eta 7 gizonek osatzen baitzuten tropel hau, baina hauek ere ez dute diferentzia handiegirik hartu. Talde guztiek sartu dute ordezkariren bat, baina esaterako Andaluzia Pol Bersanek 6 ordezkari zituen bitartean, Saunier edo Euskaltel edo Kaiku edo Astanak askoz ere ordezkari gutxiago zituzten, eta ondorioz atzean tropelak gogotik lan egin du. Lasterketa buruan 5 gizonek jarraitzen zuten, arestian aipatu Fukushima, Martinez, Elias Olson eta Manuel Vázquez, baina hauen ibili ere ez da luzerako izan. Azken bi itzulietan sartzera eta lasterketa buru horretan ez dira elkarrekin ongi moldatu. 5 txirrindulari izatetik 3 gelditu dira azkenean. Shimichi Fukushima, Jose Luis Martínez eta Manuel Vázquez. Eta 3 txirrindulari hauei ondoren atzetik etorreta beste 2 batu zaizie. Jorge García, Relas etxeko gizona, eta Toni Kolon, Gaes de Par, taldeko gizona irudietan duzuena, honek antolatu du aurreko boskotea. Guztiei kargu hartu eta denak elkarlanean ibili ezean ezinezkoa zela. Garbi utzi dienean ederki moldatu dira. Akaso Saunier Duval etxeko txirrindularia izan da gogo gutxien jarri duena, baina azkenean Aaron Olson ere lanerako jarri da. Azterketa burua ondorioz 5 gizonek osatu dute, 13 zenbakiarekin Shunichi Fukushima, eta 5 zenbakiarekin Jose Luis Martínez, 54 zenbakiarekin Relax etxeko Jorge García, 63arekin Saunier etxeko Aaron Olson, eta azkenik Toni Kolon, Gaes de Par etxeko gizona. Hortxe duzu da harriluzeko mollako zuzengunean, eta azken itzulian lasterketa buruan hasi dute. 5 txirrendulariek 170 kilometro egin eta gero azken txampan lasterketa 16 besterik ez, eta tropelarekiko diferentzia 32 segundutakoa. Ez dira asko kezkatu, eta jada sprinterren dan konfidantza zuten taldeek hartu dute erantzukizuna. Dena den, ez dute nahi ordurako bota iesaldia. Denboraz, ez dute aparteko diferentziarik izan, baina kilometroz gehien iraut duen iesalde izan da ezbairik gabe. Ia 2 itzuli egon baitira 5 txirrindulari hauek lasterketa buruan. Toni Kolonek berriro diot, inor baina interes gehiago, azkenerako hori bai, Aaron Olson bezala, Fukushima, Jose Luis Martínez eta Jorge García ere gogotik lan egin dute, baina diferentzia gareagotzen ez zirela eta pixkanan indarra gordez, eta honek ondorioz iesaldiaren amaiera ekarri du. 5 kilometroren faltan abantaila 30 segundutakoa zen, 4 kilometroren faltan 10egoa, eta hortxe amaitu da iesaldi hori. Tropelean batez ere, lanean Villa Magna etxeko txirrindulariak ibili dira, baina ez haude bakarrik, Atomek ere ordezkariren bat jarri du lasterketa buru horretan. Andaluzia Pol Bersanek bezala, azken finean gizona azkarrak baliatu nahi izan dituzte amaieran. Sprinterrak dituzten taldeak. Saunier Duvaleko
Aaron Olson jada erreleguetan asko sartu gabe, eta arestian esan bezala hotxe duzue batez ere lana talde honek egin du. Bina Magna Kropu, Julio Izquierdo gaur zuzendari lanetan, eta Carlos Torrentarres du talde honek sprinterra, eta ia egindako lanari etekina atera dio. Hotxe duzue, iesaldia amaituteneko unea, aurreko boskoteak etxe egin du, eta jada ez da beste eraso garrantzitsurik izan. Andaluzia Paul Bersan etxeko gizona aurrera egina izan du Manuel San Vázquezek, baina ez alferrik. Horrez gero guzti erabakita zegoen, esprina jokatuko zuen, eta esprina iritsi da harri luzeko moilara. Esprinak 300 metro, aurrez bihurgune bihurria, eta hortxe duzue. Zuen irudien eskuinetik Mikel Gaztañagaren garaipena. Carlos Torrenti azken unean hartu dio, aurre itxasondokoa, baina garaipen estua oso. Zuzengunean sartzerako atzean gelditu da Gaztañaga, eskuinetik saiatu da aurrera egiten, itxita gelditu da, eseri egin behar izan du, besoa atera, baina azkenean aurkitu du zurrikitua garaipen hori eskuratzeko. Lehenengo esan bezala Mikel Gaztañaga 4 ordu pasatxo behar izan ditu. Carlos Torrent 2. 3. Javier Benítez, Angel Edo 4. 5. Xabat Ochotorena, 6. Oscar Grau, 7. Aaron Kems, 8. Antonio Miguel, 9. Andoni Aranaga, eta 10. postuan Rojas Gil. Galaipena eta protagonista nagusia dena den irudietan duzuen Mikel Gaztañaga. Aurtengo denboraldian lortzen duen 3. garaipena da, eta Aton taldeak lortu dituen garaipen guztiak bereak dira. Egun handia Gipuzkoarrarentzat. Bai, esan ez, getxo korritzen da, gaina etxe ondoan korritzen, netzako aproposa zan karrera, eta eskuak altxotuta ondo gorain. Zeuretzako aproposa, gizon azkarra zara, eta lasterketa honetan askotan bukatzen da esprina. Bai, esan 2 hilabete entrenatzen aritunen nahiko fuerte, eta korritun ordizian ere nahiko guztua itunitzen, naiz da mendi asko egon, baina gaur baneken aproposa zela, naiz da pizka justu aiatu denak esprinera, baina ikusi indarrez ondo negoela, eta hola oso ondo bain. Guztu dena den, baiaren ondoan ikusi zaitut. Bai, esprina normalean oso justua dira, eta baiaren ondoan aldeten bezala, bakarrik hanka gaur indar handiekin dauzkan, da naiz da atzean kolokatuta egon, indar handia eduki du pasatzeko. 3. duzu horten, eta taldeak ere 3. Bai, egizan taldean azkarrena ni naiz, ez, da olako etapetan asko laguntzen ditate, eta egia esan gaur netan konfiantza handia zuten, da ikusi da nahiko ondo ibili naizela, eta azkenen eskua jaso ditu dela. Horain sari txiki bat ere bai, Kolonbiako itzulia. Saria ez dakit dane asko sufritu beharko du mendi guzti horrekin, baina ni gustora nijo, gogokin, gaur gainera irabazita, eta aldu egingo du. Ez da protagonista bakarra izan, gaur Andaluzia Paul Bersanek 3 bider podiunera igotzeko modua izan du. Puntuak eta esprina eta taldetako saria bereak izan dira. Mendia berriz Kaiku Etxearentzat. López Gil izan da honena. La verdad que sí, ¿no? Y para un equipo modesto como Kaiku, ¿no? Subir aquí en País Vasco, pues siempre es importante y siempre se alegra uno, ¿no? De subir al podio. Una carrera complicada lo de hoy, muchas vueltas, muchísimos ataques, pero pocas escapadas largas. La verdad que sí, ¿no? Que parecía que la carrera ya estaba hecha cuando se volvía a juntar, luego otra vez, luego se volvía a juntar y como llevamos ya cerca de 2 o 3 años llegando casi al sprint, como quien dice. Protagonista nagusia dena den, erdian duzuen Mikel Gaztañaga, Carlos Torrent eta Javier Benitezen aurretik irabazle.